hauzalako toki apraposa nortasun handikue eta ganera oroimenekoa eta horregaitik Geredegaz izena hartu zuen. Gobernu zibilera joan ginen Leopoldo Zuoza eta bizok, guaz batera egon zen zentro estremeñoko bat, ez dakit zentro estremeño Durangoko esan, ala nungu esan. Extremadura no existe, ponga usted Cáceres y Badajoz. Y la merindad de Durango no existe, ponga los pueblos. Geredeak elkartie Durango aldien nik injertzu edo ezagutu neban. 75 Franco egiten da. Da hor, ate leiuek zabaltzen dira. Bai, nik uste hoia adibidez antzerkize, ja bere aldetik izan gero, eta sortu ziren da bere horon aldetik izan. Da Europe Geredegaz desliga horien ziren. Da gulti ginen, azokaz, artitzako txapelketaz, dantzari egunaz, txistulari egunaz. Geredegaren guardazolpien, aterkipien, hainbat erakunde bilen antzerkia iketu dugu, baina ikastola geurek edo alfabetatze kanpaina, guzti horrek bere bidi etopetan dugu. Geredegako buruek partidu politikoekin sartu ziren, hor egon zen transizio denpora hori, eta elezino eta zerakin eta Geredeaga gelditu zen umezortz. Eta hor, gu juntan gauzela, handik eta hemenik deizek, kanpaiek, turrunotzak entzutak entu zen, Geredega ez du behar, badakogu bestia. Bazkide hoien gandipe jasoten gendun Geredegako juntan gengo zenok, itxizu zati, horre. Baina, halako baten, hiru bazkide hor gengo zenok, alkartu ginen da reflexio simple, hau da, apal-apala egin duen, guk aurreko ingatik jaso badugu hau, derrepente atik itxi behar dugu. Hiru lagun edo lau lagunek ez geunken olako problema hondipe aldogun egingo zu hau, esateko barrizen barri hastie Geredeaga. Eta hor kontuatu nintzen, Geredegaren sortzaileak eta Euskal Liburu eta Diskoa Azokaren sortzaileak argiak izan zirela, hau da, katalejuek ekuia bizela gerora begiratzeko. Nik Tebonaban Geredeaga ez daiz berba erabili. Zuzen dute. Zuzen badakizela nondik jo behar ban. Ni heldu nintzenean, baegoan, profesionalizazioaren parte bat baegoan. Bazirean, alandabe, erronka gehiago, ez da? Kultura arloko, Euskaren arloko eta hor inguruko elkarte gehienak ez daude ondo egi. Eta orduan ikuste dut gaur elkarlana ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa da alderdi guztietatik, ez bakarrik emotea, hartzea ere bai. Naiz eta bakotzak lan hildo ezberdinek aukin, helburu asko konpartitzen dugu edo elkarbanatzen dugu. Eta horrek gero eruteozku topo egitera hainbat egitasmoetan adibidez, martxoak 31 urtietan elkarrekin antolatu dugu eta azkereko 2 urteetan Gaba Baltza antolatzen gabiz beste eragile batzukin batera, baina Geredegak eta Berban. Inguruen dauzan beste alkartegaz bat eginda, indarra ere handiagoa da eta
eta urrin hau heldu zeintik ez, ezta, zure helburuetara, eta hori izan da beti Gerediagaren asmoa. Gerediaganik antzera ikusten dut. Ze kanpotik orain, helduten jataz, ezta? Gerediagak egiten dauzen ekimen guztien berri helduten jata. Eta uste dut oso bere txikitasunean, ze Gerediaga elkarte oso lokala da, ez? Durangaldekoa eta Durangaldearen ongizate eta ondarearen hobe beharrez egiten daulan, baina egia da Euskal Herri mailara heltzen dela, ezta? Eta nik oso bizi ikusten dut eta gogotzu, erronka barrieri eusten, eta alde horretatik bizi ikusten dut.